Zatigarritasun irizpideak. Hemen ezer berririk ez. Iazko irizpideak bergogoratzea besterik ez dut nahi. Noiz da zenbaki bat beste batekin zatigarria? Adibidez, 24 zazpirekin zatigarria da? Ba, ez. 24 zati zazpi egiterakoan, 3 ematen digulako, baina ondarra 3 geratzen da, beraz, ez denez zatiketa zehatza, 24 ez da zazpirekin zatigarria. Eta 8rekin, bai, 24 zati 8 egiterakoan, 3 ematen digu, justu, ondarra 0, beraz, zehatza denez, 24 bada zatigarria 8rekin. Oraingoa zen ikustea, irizpideak, bai? Nola jakin zenbaki bat, azteko adibidez, 2rekin zatigarria den, bai? Orduan, zenbaki bat 2rekin zatigarria izateko, azken zifra bikoitia izan behar du. Orduan, zenbaki baten azken zifra bikoitia bada, 0, 2, lau, 6 edo 8, 2rekin zatigarria da. Eta hause, zuek burua jateko apurtxo bat. Zenbaki bat, 2rekin zatitu badaiteke, esan dezakegu ere zenbaki hori 2ren multiploa dela? Hurrengo gunean, klasean aztertuko dugu. Bueno, adibide txo batzuk hemen dituzu, 2, lau, 6 guztionek, 2rekin zatigarria dira, zagaitik, azkenengo zifra, hauetako bat bikoitia dutelako, bai? 3rekin zatigarritasuna. Zenbakiaren zifra guztien batura 3ren multiploa denean. Hau da, adibidez, hemen daukagu zenbaki hau, 48, zifra guztien batura egingo dugu, zifren batura lau gehi 8 ematen digu 12, batura 3rekin zatigarri? Ba bai, batura 12 zati 3, lau da, beraz, bada zatigarri batura 3rekin, honek esan nahi du, 48 zenbakia ere, 3rekin zatigarria dela, bai? Edo beste era batera esan da, 48 3ren multiploa dela. Bueno, 123. Egingo dugu berdina, zifra guztiak batu, bat gehi 2 gehi 3, honek ematen digu 6, kasu honetan batura ere 6 zati 3 egin daiteken ez, bai? Ba, esan dezakegu 123 ere, 3rekin zatigarria dela. 9rekin zatigarritasuna. Ba, zenbakiaren zifra guztien batura, 9ren multiplo denean. Bai, bada, aurrekoa berdina, baina zifra guztien batura, 3rekin zatitu beharrean, 9rekin frogatzen dugu. Eta 9rekin zatigarria bada, ba, zenbaki ere 9rekin zatigarria da, bai? Bestea bezala, hause bezala, baina 3rekin beharrean, 9rekin eginda. 5ekin zatigarritasuna. Zenbakiaren azken zifra 0 edo 5 denean, bai? Orduan, edozein zenbaki den azken zifra 0 edo 5 denean, 5ekin zatigarria da. 10ekin zatigarritasuna. Ba, zenbakiaren azken zifra 0 denean, bai? Edozein zenbaki 0 amaitzen dela, bai, beti izango da 10ekin zatigarria. Eta 11ekin zatigarritasuna. Bueno, hause pizkatxo bat berezia da. Posizio bikoiteko zifren baturari, posizio bakoitiko zifren batura kenduz, lortzen den emaitza 0 edo 11aren multiplo bat bada. Bueno, adibidetxo batekin hobetu lertuko dugu. 3817, bai? Hau da lehenengo posizioa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena, zenbakiaren posizio ikusita, orduan. Posizio bakoitiak, inpareak, bai? Lehenengoa eta hirugarrena hartuko ditugu, eta batuko ditugu. 3 eta bat batuz, ematen digu 3 gehi bat, lau. Orain, posizio bikoitiak 2 eta lau. Bigarrena eta laugarrena, orduan, 8 eta 7 batuz, honek ematen digu 15. Eta esaten digute, meintxauen arteko kendura, kasu honetan 15 ken lau, 11, eta 11aren multiplo denez, badakigu ere, 3817 zenbakia ere 11ekin zatigarria dela. Bai? Egiten dugu, posizio bakoitiak batu, posizio bikoiti guztiak batu, bien arteko kenketa ikusi, eta kenketa horrek 0 eta 11aren multiploa ematen badu, zenbakia 11ekin zatigarria da. Bueno, eta zenbaki lehenak eta konposatuak zer diren, bergogoratzea. Zenbaki lehenak ziren, bakarrik, 2 zatitzaile dituztenak, bat zenbakia eta euren burua. Adibidez, honetxek, 2, 3, 5, 7, 11, ondo legoke, hemen dagoen zerrendatxo hau, bai, zuek buruz ikastea, bai, ikusteko, jakiteko hauek, ez daukatela zatitzailerik zenbaki lehena dira, bakarrik bere burua eta batekin zatitu daitezkela, bai. Horan, honoko zerrenda hau, ikastea ondo legoke, bai.
Eta zenbaki konposatuak, bi zatitzaile baino gehiago dituztenak dira. Beraz, hauek biderkagai errazagotan deskonposa daitezke. Adibidez, 18, bere zatitzaile dira, bat, edo 2rekin, edo 3rekin, edo 6, 9, 18, bai? Hone guztia dira bere zatitzaileak, bai? Bale. Eta amaitzeko esatea bat zenbakia, zatitzaile bakarra duenez, ez da ez lehena, ez da konposatu ere. Bale? Jakiteko. Hauxe izan da guztia. Klasean errepasatuko ditugu ariketa batzuen bitartez. Hemen azaltutakoa. Txau!